Berriro gertatu dena. Elkarbizitza eraikitzeko nahiko guztiak jartzen jarraituko dugu. Benetan, azpeitiarrak askoz. Bai, bizikidetzan egiten pauso guztiek, eman leizken pauso guztiek, ba, bueno, behin ez di nahikoak, ez? Nik uste dut gainetik orain dela urte gutxi, danok daskola burun dakeula, memorien daskola rekuerduek, ba, herriko bizikidetza, elkarbizitza oso oso deterioraute zagola. Beraz, ez da erresa, ez, pausuk emati eta pixkanaka, ba, aurrera egitea. Eta, bueno, udalak eta udala barrun dauden alderdiek eman ditugun pausuen nik uste dut pauso, ba, niretzat kualitatibo dila, pixkanaka pixkana ematen ari gean pausuek, konfiantza mailan, eta nik uste dut alderdikeriek alde batea utzita, pues, benetan, pues, azpeitiko bizikidetza irabazteko moduko pausuk ematen ari geala. Azkenien bizikidetza oso hitz zabala da, ez? Eta elkarbizitza, eta esan nahi zut hitz nahiko polite die, baina gero gauzatzen haste geanien, askotan aurkitze gea, ba, eszenatoki oso ezberdin batzuekin, ez? Baina nik uste dut, momentu zala eta momentu dala benetan aurre egiteko. Iragana ezin dugu aldau, baina bai etorkizun, aldatzi dakeula, ez? Bai etorkizune hobie izitegoela. Orduan jartzen dugu konpromiso etiko hori esateko, bueno, pues ez dugu onartzen giza eskubideen urraketaik inola ere, ba nik uste dut hemendik aurrera gure lan badala, ba giza eskubideen urraketa oro, ba plano askotan gertatzen dinak, benetan izitie hori ez izitie esaldi bat bakarrik, baizik eta izite eguneroko lanin eta etorkizune horren, ez, konpromiso etiko horien gainin eraikitzeko azpeitiar guztiek. Sufrimendu mapan bakoitzen sufrimendu bakoitzena da, eta hor bakoitzek baloratzi bestina gehiago dan o gutxiago dan sartzen baldin bagea hortik ez zeula ezer lortzen, ez? Orduan nik uste eta adierazpen neutro batetiken abia behar deula, eta jun behar deula pixkanaka, pixkanaka, ba, hainbat sufrimentu eta zauri ezberdinen gainien lasaitasun osoz hitz egiten eta bakoitzek bere iritzi personala ematen, eta ahal baldin badeu, iristen, alkar bilatzea, ez? Alkar ulertzea.